Aurtengo Euskal Kulturaren eragiletza masterjari lotutako jardunaldiak bi egun ditu eta bi gai egun bakoitzan bat. Hitz egiteko batetik zauden egikultura eta zein diren egikulturgintzaren momentu honetako indarguneak eta etorkizuneko erronkak. Horri buruz aritu gara goizeko lehen zatian, hainbat adituk eman dituzte beren lekukotasunak, beren analisiak, izan dantza ikuspegitik, izan libertimendu ikuspegitik edo bertsolaritza aldetik adibidez. Eta ikusten da baita ere interdisiplinaritatea importantea dela eta alde horretatik mamitsua izan da. Gero mainguru bat izango da, pixka bat, egigintza, kulturgintza, horien transmisioa, hezkuntzan nola jokatu eta horren inguruan mainguru bat. Eta gisa horretan, bi eguneko jardunaldi bat, Euskal Kulturaren eragiletza masterra osatzeko, laguntzeko, baita ere bere ikerketa eta eragite elementuak ere elikatzeko. Azkenean masterraren helburua ez baita bakarrik formazio bat eskaintzea masterrean matrikulatu direnei, baizik eta gai horren inguruan ikertzea eta zabaltzea baita ere gizarteari. Herrikultura deitzen den horretan, zirkuitu komertzialetatik at dagoen horretan, kultura parte hartzaile horretan dagoela komunitate baten humusa, hitza erabilidu batek, hortik elikatzen direla gero beste gainerako kultur esparruen publikoak, eta hor herriaren, hiriaren, lurraldearen antolaketa guztiz aldatu da, ohiturak aldatu dira, ikusten da hala ere jendeak itxura guztien arabera badula behar bat elkarrekin egoteko, elkarrekin gauzak egiteko, edo elkarrekin dantzatzeko, edo elkarrekin kantatzeko, beraz hori badagoela nabaritzen da, beraz gaur egungo gizarte berri honetan nola uztartzen da herrikultura eta horrek nola ematen dio indarra edo eman diezaioko indarra euskarari eta euskal kulturari. Nik uste horiek direla orain gure ikerketa arloak, ez? Etorkizunera begira ze bide hartu behar den, ez hainbeste iraganean zer egintzen aztertzea, hori ere egin behar da eta horretan ere segitu behar da, baina bai zein dira orain gure erronkak herri kultura hori bizirik mantentzeko eta horrek komunitate bat elikatzeko.